semearen eta espiritu santuaren izenean. Jauna, zuekin. Segideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala, betiko bizitzara. Egin dezagun, otoiz. Oi jainko, zuk deitu zenuen Bizenta Maria santua mundu honetan gauza guztien gainetik zure erregitza bilatzera. Maitasun osoaren bideari jarraituz, egizu guk ere, haren otoitzak lagundurik, egin dezagula aurrera maitasun bidean, espirituzko pozez, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta espiritu santuarekin batean, jainko tarren ebizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik, egun haietan, erromatar agintariak garbi jakin nahirik, zergatik salatzen ote zuten judutarrek Paulo, lokarriak kenerazi zizkion, eta apaiz nagusiak eta batzarre osoa biltzeko agindu zuen. Eta Paulo ekarrita, haien aurrean jarri zuen. Paulok, batzarreko alderdi bat, farisearena eta bestea saruzearena zela jakinik, honela esan zien. Senideok, ni farisearra naiz, farisear baten semea, eta idakoen piztuera itxarote dudalako naukate auzitan. Hau esan zuenean, eztabaida handia sortu zen, farisearen eta saruzearen artean, eta batzarra bi alderditan banatu zen. Saruzearrek, piztuerarik ez dagoela esaten baidute. Ez aingerurik, ez espiriturik. Farisearrek berriz, bata eta bestea aitortzen dituzte. Izugarrizko zalaparta sortu zen. Farisear idazlariak altxaziren eta honela zioten gogorki. Ez dugu okerrik arkitzen gizon honengan. Eta zer, espiritu edo aingeruren bat mintzatu bazaio. Gero taundiagoa zen zalaparta, eta Paulo garbituko zuten beldurrez, agintariak bere mutila jaitxea zizituen arengana, eta haien artetik aterata, gudaletxera eramateko agindu zien. Urrengo gabean, jauna Paulori agertu zitzaion, eta honela mintzatu. Izan adore, Jerusalenen egin didazu aitormen, Erroman ere egin beharko didazu. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zaindu nazazu jauna. Zaindu nazazu jauna, babes bila bainato zugana. Honena diot jaunari, zu zaitut nere jabe, jauna da nere ondare eta edontzia, zuk daukazu eskuetan nere zoria. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek begiak zerura jaso eta honela egin zuen otoiz. Aita guztiz santu, ez dizut hauengatik bakarrik eskatzen, baita hauen hitzari esker nigan sinistuko dutenengatik ere. Guztiak bat egin daitezela, zu aita nigan zauden eta ni zugan nagoen bezala. Hauek ere gugan bat izan daitezela, munduak sinis dezan, zuk biali nauzula. Zuk eman didazu nahintza, nik haiei eman diet, bat izan daitezen, gu bat geran bezala. Ni haiengan eta zunigan, batasun osora iritsi daitezen, eta honela, munduak ezagutu dezan, zuk biali nauzula, eta maite izan dituzula, ni maite izan nauzun bezala. Aita, hau da nire nahian, zuk eman dizkidazunak, ni nagokeen tokian, nerekin egotea. Nere aintza ikus dezaten, zuk neri emandako aintza, mundua izan baino lehenagotik maite izan nauzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu dute, zuk biali nauzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere,
zu neri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon nadin. Jaunak, esana. Gaurkoan, hemen Nafarroan, Santa Vicenta Maria ari gera ospatzen. Nafarrako santa bakarra, bera dugu, Kaskanten jaioa, 19. mendean. Gazte zelarik, Madrilera joan zen, eta hain zuzen ere, Osaba izenak zituen, eta alako formazio ona eukizteko aukera izan duzuen. Baina han ere, Madrilen zegola, esan genezake alako egoera ezagutzea tokatu izan zitzaiola. Gara jartan, industri irautza, revoluzio industrialaren garaia izan duzan ura, eta hain zuzen ere jende asko joaten zan, erdi txikietatik, hiri handietara fabriketan lan egitera, gara jartan oso, kondizio txarretan askotan, oso liberalismo esan genezake basatiaren garaiak ziren, eta oso baldintza txarrak izaten zituzten langile askok, eta bereziki emakumeek. Haiko, esan genezake, gizarte matxista zela gara jartakoa. Eta Vicenta Mariak alako ikuspegi sakona eukizuen, esan genezake, bere garaietara aurrerago bezala joan zen, eta ohartu zen ezin bestekoa zutela gara jartako neskek alako formazio on bat eukitzea. Bai formazio intelektuala, baita profesionala eta baita erlijiosoa ere. Horregatik, fundatu zituen Servizio Domestikoko monjak, edo Maria Imakuladarenak, eta hortara dedikatu zira, eta oain ere hortara dedikatzen dira gaur egun ere. Baina, pentsatu behar dugu gara jartan izugarri beharrezkoa zela beste inork ez baitzuen, edo oso gutxik ikusten baitzuen premia hori. Eta aiatzen ziren neska gaztei, batez ere herri txikitatik eta herri ruraletatik, kastiliatik, eta aiatzen ziren neska gazte horiei alako formazio ona eskaintzea, gero haien duintasuna eta haien etorkizuna izan zezaten gero. Pentsatu behar dugu beti, evangelioak baduela alako ikuspegi individuala, beti jangoikoarekin bakoitzaren tratua da, guk daukaguna bere gure amistadea, gure adiskidetasuna, gure tratu pertsonala ezinbestekoa dugu otoitzean eta sakramentuetan, baino baita ere beti kristau bizitzak badu beste ikuspegi soziala ezinbestekoa duguna. Beti bilatzen duena premia dagoenari laguntzea eta baita ere injustiziak, toki bakoitzean, garai bakoitzean egon daitezken injustiziak nola baitere zuzentzen saiatzea. Nortuko da edo ez, baino gutxi batzuk izango dute, alako santu batzuk hortarako ikuspegi oso berezia. Eta Santa Vicenta Maria hoietako bat izango zen. Garai hartan egoten ziren injustizia guztik, batez ere emakumeen kontrako injustiziak eta salatzen zituen eta oso fuerte aritzen zen bere fedeak hoxe eskatzen ziolako. Evangelioan oinarrituta horiek dena justizia, egia eta emakumearen duintasuna defendatzea. Gaur, bere eguna, ospatzen ari geran honetan, pentsatu behar dugu oso gazterik izela, 43 urte zituela gaixotu zen eta hil zen. Baino, hala ere, bere bizitza lagunetan gauza asko egiteko aukera izan duzuen eta bereziki ordena hori fundatzea. Eskatzen diogu berari, bere laguntza, guk ere beti bila dezagun jainkoaren maitasuna, lagunurkoa maitatzea eta beti justizia, estimatzea eta defendatzea. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, injustiziak dauden toki guztietan, zuzentasuna, justizia, egia nagusitu daitezen, eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki Jose Mari Olano zena, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona, bihotzetik egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Barkatu jauna, gok, zure servitzariok, Bizenta Maria Santaren oroitzapenean, zure atarera ekarri ditugun eskaintzak, egizu lurronetako eragozpenak bazterturik, zu bakarrik izan zaitzagula gure aberastasun, Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, hau zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarrino, sorkari guztiak zeru lurretan bat egitea, zu oratzeko, jainko al guztidun beti ereko hori, diren guztien jauna den Jesu Kristo zure semearen bitartez. Beronek, zeruetako santutegian behin betiko sartua delarik, otoitz egiten du orain gure alde. Eta gure bitartekoa da, espiritua etengabe isur dakigun. Gure arimen hartzai eta gotzai izanik, elkartean otoitz egitera deitzen gaitu, Mariaren eta apostoluen antzera, Pentekoste berriaren zai gaudela. Santutasunaren eta maitasunaren misterionengatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti, zure aintzaren goratzarre hau abesten dugu. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoalan, ogi hartu eta eskerrak eman ez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Artza zue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuen zateman. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odolatzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goa jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, bereziki Jose Mari Olano. Harritzazu zure aurpegiaren argitan, erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagon, jainkoaren ama Maria Virginia Tobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izan bediz zure izena, etor bediz zure erreinua, egin bediz zure nahia zeruan bezala gurean ere.
da gaitza zu jauna, gaitz guztietatik emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea duzten bizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzerdezu mundu goberatua, errukin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzerdezu mundu goberatua, errukin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzerdezu mundu goberatua, errukin jauna. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena, zorion txuak jaunaren maila deituak. Thank you.
otoitz. Jainko alguztiduna gure indarrak erritzen dituzu sakramentu honen bidez. Egizu Bizenta Maria Santak bezala ikas dezagula gauza guztien gainetik beti zure bila ibiltzen. Eta mundu honetan gizon emakume berrien iulia agertzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereika zaitzatela jainko guzialdunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Thank you.